Diapositibetan elementu batzu baldin baditugu, komeni da ondo antolatza eta txukun agertzeko ordenean edo. Hemen adibidez badaukagu bat eta bia ez daude lerrokaturik, geziak ere ez daude lerrokaturik, eta bueno, ikusiko dugu nola antolatu aldugun eta txukundu diapositiba. Horretarako erabiliko dugu antolatu menua. Hor agertzen dira aukera batzuk, orain ez dago ezer eskura, ez daukadalako hartuta elementuren bat. Hasiko gara, adibidez, elementu batzuk taldekatzen, agrupatzen. Elementu batzuk nahi badugu mugitu batera ondo kokaturik daudelako eta mugitzen baditugu batera egin, hartuko ditugu hirurak, badakizue beti bezala gehi edo maiuskulas geziarekin sakaturik, hirurak behin hartuta egingo dugu antolatu eta taldea. Taldekaturik daude eta orain hartzen badut bat, hirurak hartuko dira eta mugitzen baditut, hirurak mugituko dira batera. Desegiteko, talde hori desegiteko, sakatuko dut gainean, egingo dut antolatu eta desegin taldekatzea. Orain ja, berriro, banan-banan daude hartuta guztiak. Suposatu orain, nahi dudala, bi gezi hauek lerrokatu ezkerrean egoteko lerro berean. Berriro hartuko ditut biak, klik baten gainean, maiuskula sakatu eta klik bestean, biak daude hartuta, eta orduan egingo dut antolatu eta lerrokatu. Lerrokatu nola, kasu honetan ezkerrean. Egin aldut goian, erdika erdian, bean eta bar. Kasu honetan komeni zait ezkerrean lerrokatzea. Lerrokatu egin dira, lerro berean daude biak, guztiz ordenatuta, eta baditut, ordenatuta eta txukunago. Eta orain suposatu bi elementu daukagula bat bestearen gainean. Hemen badago kotxea motorraren gainean, orduan egin nahi badut aldrebez, hori da motoa agertzea gainetik, egingo dugana izango da hartu kotxea, eta antolatu barruan, ordena, eta hemen badituko aukera batzuk. Kasu honetan, bidali atxera edo bidali atxealdera. Antzekoak dira, baina atxealdera da batzuk daudenean. Kasu honetan egingo dugu bidali atxealdera, eta orain motorra agertzen zaigu gainetik, eta kotxea azpitik. Menu importantea, normalean, behitu erdiatu horrian hemen, hauek erabiliz, momentu batean, ondo txukundu aldugu diapositiba bakotxa, eta gauzak ondo ordenatu bere lekuan.